Bueno, hemen patxiaz gara eta gure galderire. Beste ondarrutar bat izango bat zinean zein gustako letzuke izati. Arotza. Zehatxi? Irakaslea zelako eta nahi izango neban beste bihar bat, beste lan bat, eta arotza, esaten gazta. Bale, ederto. Atzaldeo, Josuna eta Arotzana. Beste ondarrutar bat izatekotan gustako lezake gazti izati. Zehatxi? Oso aberazgarra xeralako. Aspektu askotan, deus askotan. Erosetan. Atzaldeo. Aukereuki bazen beste pertsona izateko zein izango zinen zehatxi. Ni neure gazteko irakasle izango nintzen, asignatura errez egiten gazta, eta horretxo. Aukereuki bazen beste ondarrutar bat izateko zein izango zinen. Ni Julena, gazteko irakasli, eta espanetxeak egin izango, nahiko neuke neure amaz negozio bat euki denbora getxago pasateko.